Osasunak ez du amorerik emango, txupinazoa jaurti dute, eta ikusten duzue, herri Sanferminek ere ez dutela hutsik egingo, kalea jendez lepo da, herri Sanferminak aurrera egin dute, UPN-eko alkatesa berriak azken orduan egitarau osoa bertan bera utzita ere. Sanferminak, Euskal Herriko festa handienak emakumeak ahalduntzeko izugarrizko ahalegina egin duten festa erraldoi hauek, ekin diote lehen egunari, eta hau, hasi besterik ez da egin. Aquí puedes venir solo para olvidar. Txupinazoaren unea ikusgarria izan da, gaiteroek ere ez dute hutsik egin, eta Iruñeko udaletxe plaza erraldoi egin da bere txikitasunetik mundu zabalera. Osasunak ez duela amorerik emango, hori esan dizuegu, Europan lehian aritzeko, apaltasunetik baina goi mailan aritzeko prestutasun osoa dutela, eta aizue, bidenabar, giroak ez du hutsik egin, eta festa lehertu da. Gaur egun handia Iruñean zalantzari gabe, eta Iruñe astitzek baina hobekiago inork ez dizkigu azalduko gaurko gako nagusiak. Goazen azken orduei heltzera. Txupinazoa beste urte batez, simbolikoki oso pisuzkoa eta oihartzun handikoa izan da zalantzari gabe, baina Iruñe, giroa berezia eta tensio handikoa bezperatik, ezta? Hedabide guztiek zioten, uztailaren 5 honezkero festa kasi lehertua zela, eta antza denez, UPN-ren udal gobernu berriak serioski hartu du hori guztia. Bai, berez, esaten da festa dela kolore politiko edo alderdi politikoen presentziarik gabeko festa, ez? Denak berdintzen gaituena, baina, kontuan izan behar dugu, gaur hasi dela kanpaina, uztailaren 23ko hauteskundetarako kanpaina, eta, esan duzun bezala, atzotikan ja batzuk badaude egoera tentsionatzen. Izan ere, esango dizuegu zehatzago, atzo sare sozialetan, batean edo bestean irakurriko zenuten, debekuak, gainera azken orduko, hau deigarri xamarra bada, bezpera arte itxaron esateko gutxienik gogoan izango duzue, askok eta askok, herri Sanferminek egitarau zabala eskaintzen dutena, eta besteak beste, Arrano tabernak ere izugarrizko egitaraua aurrekusia zuela, besteak beste untza, dupla, DJak, elektrotxarangak, egitaraua esan genezake nahiko pisuzko egitarau bat, eta hori bapatean goiti bera bota diete. Pisuzko eta esan beharra dago urtero egiten dela aspalditik. Eta kontua da, antza denez, atzo, udaltzainak paseo luzea egin zutela alde zaharretik, eta bai herrikotik eta Arranotik pasatu ziren bezala ere, beste hainbat gunetatik pasa omen zirela. Ni informazio hori heldu zait, baina ez dut kontrastatzeko aukerarik izan, baina denetan berdina mehatxua, isunak tarteko ez, isunak iritsiko direnaren mehatxua, orduan orain ikusi beharko da. Hor argia da batetik, herrikotik eta Arrano elkartetik helarazi duten oharrean egiten duten deia. Publiko egin duten adierazpena izan da, horregatik jakin dugu, besteak beste Dabideok ere, eta deialdia da, Iruñe? Bertaratzea. Azkenean, eskaintza horrek ere aukera ematen zuen gune horretara joateko, eta orain eskaintza hori gabe ez, behintzat bertara ere
hurbiltzea. Zalantzarik ez dugu, baina jendea gerturatuko dela. Hala eta guztiz ere, azenolako mezua ez da, UPN-eren gobernu berriak, uztailaren 6-aren bezperan, igorri nahi izan duena. Datozen egunotako gauza batzuk ez dira sekretu. Zein hitzordu datoz, eta ikusi eta giroa nola dagoen, mediatikoki ere esanguratsuak izango diren hitzorduak zeintzuk izango dira. Datozen orduotan. Gaur izan dugu ja txupinazoa, lehertu dela festa, ja San Ferminetan gaudela eta askorentzat urtea orain hasi da. Gero atxaldean egin ohi da, edo ez da egiten, batek daki riau-riaua, hor ere nahiko garrantzitsua da ikusteko zer noraino tentsionatzen den. Zer da riau-riaua? Ze ziur? Baten batek oraindik ere ez dakiela, hemen denetik gure audientziak baten batek ziur eskertuko duela. Riau-riaua zer demonio da? Oso galdera ona da, gauza bat herritarra, bere garaian, duela urte asko egiten zena, gero debekatu zutena edo egiteari utzi zutena, eta da gauza herrikoi bat, gainera Iruña osoa ez, kolore ezberdinetako edo sentimendu edo ideologikoki desberdinak garenon elkarjunea esango nuke, eta kontua da atxaldean gaztelu, udaletxean batu, eta hortik da modu bat ere urtean zehar gertatu denari nolabaiteko kritika egiteko, baina hori urteekin joan da hori beraz. Eta kontua da, jakin nahi baldin baduzu, joan behar. Hitzordu herrikoia eta bestela Googleen sartu, ze ziur irudi hainbat ere ikusteko aukera ere izango dela. Baina dago, el balsa trae, porque llegaron las fiestas de esta gloriosa ciudad, que son en el mundo entero una fiesta sin igual. Riau. Tira, hau nik aitortuko dizuet, Aiton Amonek lekukoa pasasi gutela eta beste hau gure etxean oso aski ezaguna dela, baina akaso Nafar belaunaldiak Euskal Herri osoan zabalduak daudenak, akaso guztiek ez dute honen berri izango. Hitzordu herrikoia izango da hori, aldarrikapenik falta ez zaiona, edo nola ere datozen orduotan eta egunetan hitzordu gehiago izango dira. Niretzat garrantzitsuena uztailaren 8koa, Germán Rodríguez erailketa gogorarazteko ekimenak bai goizean eta atxaldean gainera aurten goizeko ekitaldia desberdina egingo da. Antza denez, nirea ez den gaitasun batekin lotuta hau da kantatzearekin ikusi duzuen bezala. Eta, nik bertaratzeko deia, Horreaga kalean izanen da urtero bezala, eta niretzat oso momentu berezia eta unkigarria. Eta momentu unkigarria ez dakit, baina iaz mediatikoki Kuria kalea biziki ezagun egin zuena, aurten nola aurrikus genezake. Prozesioa nola dator? Noiz da prozesioa? Ziur askok ezakitela noizen ere. Prozesioa nik esango nuke hasten dela goizeko 10:00. Bihar, ez da? Bai. Bihar goizeko 10:00, hainbat izango dira, bezperatik izango direnak, eta iruindar asko goizean goiz jaikiko direnak, ez da? Ni txikitan joaten nintzen ikustera nola kantatzen zioten santuari Amonarekin. Ohiturak, ziur, eta ohiturak ere etorri direlako belaunaldi, eta garai bakoitzak ere bere sinismanak ere izan dituelako. Tira, gako batzuk bota ditugu, aholku batzuk, iruindarrok oso ondo dakizu, egunotan nola murgildu festan, nola ies egin, atxeen hartu, baina kanpotik datozen euskaldunentzako, nafarrentzako, zeintzu dira aholkuak, jarraibideak, sekretu batzuk? Peinetatik pasatzea, herri San Ferminetako eta herri mugimenduko lekuetan egotea, gero errespetatzea, hori lehenengo gauza, ez egin zure herrian edo zure hirian edo zure auzoan egingo ez zenukena, hori da oinarrizkoa. Uste dut ez dela esan behar, ez dela falta hori esatea, baina bazpada ere. Eta gero, baldin badituzue lagun iruindarrak, hobeto ze horrela jakingo duzuen nola ekidin jendetza. Gako batzuk, aholku batzuk ere bai, azken aholkuak akaso garrantzitsua egunez etortzeko, ezta? Gero gau ez luzatzeko aukera beti da hor, ez? Baina egunak merezi duela, ezta? Bai, eta nik uste dut geroz eta gehiago zabaldu dela, ez? Eta bereziki pandemia ostean eguneko parranda hori, ez? Azkenean gaueko parranda urte osoan daukago, eta ez da oso desberdina, baina egunekoa bai, ez? Baduzu hor bermuta joatea,
joateko aukera, lehenago amaiketakoa. Aukera. Bueno, hor, bakoitzak Bai, egiten eta amaiketakoa oso garrantzitsua delako hainbeste orduz irauteko, bapo edo behintzat hornikuntza, ez? Elikadura zaindu. Eta goizetik hasten bagara gosaria. Garrantzitsua. Gosaria, amaiketakoa, bermuta, bazkaria. Azken galderak, gaur goizeko menua zein izan duzu, Iruñe? Magrak, tomatarekin, arrautza frijitua, eta, bueno, gero gauza gehiago, baina hori, pues, da, iruindarro namaiketakoaren sekretua daudela gauza asko. Eta sekretu gehiago ere ziur baietz, baina horiek datozen egunotan galdetuko dizkiogu aukera baldin badu, eta Iruñerekin konexioa lortzen baldin badugu beti ere. Ederki pasa, gozatu, San Ferminak, aurten gainera pandemia osteko San Fermin esan dezakegu, ez dakit. Gogotsuago, akaso, iazkoak atzen ez ziren geratuko, baina gogotsuago bai. Aurrekoak izan ziren oso onak. Honetan inago pixkat kanpainaren gatik. Baina San Ferminak beti izango dira San Ferminak, eta esaten dudan bezala, San Ferminak norberak egiten ditu, iruindarrok egiten ditugu, herritarrok egiten ditugu, eta ez enpresa pribatu batek. Orduan, hori, gozatu, eta zuek ere ongi etorriak gozatu asko, eta disfrutatu, eta kalean ikusiko dugu elkar. Ba, alaxe izango da. Ies egiten utziko genitzulakoan, aipatu duzu Uztailaren 6 kanpaina, Uztailaren 23 begi bistan, demokraziaren festa, ziur askok eta askok data aintzat ere ez dutela hartuko, oporretara joango direlako, postabidezko boto emateko aukerarik ez dutelako izango, edo nola ere UPNren kanpaina hasi da. Bezperatik debekuak, hainbat ekitaldi ere debekatu dira, Euskal Herria Bilduk egin asmo zuen ekitaldia ere bertan bera utzi du hauteskunde batzordeak, Osasuna UEFatik kanpo, akaso Nafarrak oso modan jarri zarete, aurrerako egi, beste behin ere, orain mende bat bezala akaso, eta egurra dator kanpainarekin batera? Bai, hor ikusiko dugu nola erabiltzen den festa ez, beti esan hori da festa ez dela erabili behar ez, egotzi ez zaio ezker abertzaleari ez erabiltzea ez, bere alde edo politika egiteko festak ez direla horretarako. Ja, ikusi dugu atzoko berriekin eta mehatxuekin nola datorren gaur hasia kanpaina eta telita. Debeko hauekin, aizu, Osasunari buruz, azken analisi labur bat. Nago Jagoba! Jagobarena, bai. Nola ikusi duzu, espero zen, UEFakoa espero zen, baina tira, ezakit. Bai, espero zen. Bueno, batzuk ala diote, ezakit, ez naiz... guztiok bagenuela edo Nafar guztiok bagenuela hor... Esperantza txiki bat, ezta? Bai, ze eske horrek suposatzen du ere jarri beharko liratekeela ikusten beste futbol talde guztietan ean nork parte hartu dezakeen. Bai. Egia da askotan arauak ez direla guztientzako berberak izaten eta argi dago korporazio handiek babestutako futbol talde edo klub aberatsek ez dutela halako eragozpenik izaten. Akaso Osasunak goia jo du eta baten batek ez dio utzi nahi izan edo ez du egoki ikusi. Ez, akaso ere hor klubetan kristalezko sabai motako bat edo kasu honetan losa, ez? Diruaren losa, ez baduzu dirurik ezin zara pasatu. Bai, alaxe izaten da. Iruñe, orain bai. Bai, utziko zaitugu. Luze joango dira, ez? Bueno, ni egia esan, banoa eskapatzen naiz, ni gustatzen zaizkit San Ferminak eta San Fermin naturalak. Ez hor kanpainan betean egongo diren San Ferminak eta banoa porretan. Osondo, alaxe. Gozatzeko aukera izango du. Bai, alaxe, ederki, Iruñe, eskerrik asko. Ondo pasa. Aio. Emakumeen parte hartzea bermatzeko, baldintza duinak ziurtatzeko eta arazoak suertatzen direnean behar bezalako protokoloak izateko erreferentzialtasuna garatu du azken urteotan Iruñeak San Ferminen eskutik eta beste urte batez ere hala izatea da helburu.
San Ferminak munduan aski ezagunak diren jaiak dira, oso herrikoiak, baina multzo handia biltzen duen jai erraldoia dela ere ez dugu ahaztu behar, eta emakumek duintasunez baldintza honetan parte hartzeko urrats asko eman diren festak dira, Euskal Herrian beste hainbat tokitan bezalaxe, baina San Ferminek badute eskaparate izateko gaitasun handi hori. Urte guztiotan urrats asko eman dira, oraindik ere gehiago gaude emateko eta tira, baliabide ezberdinak ere beharrezkoak dira. Iratxe Alvarez dugu gaur gurekin, emakumeenganako indarkeriaren aurkako plataforma, Iruñeko plataformako kidea da bera. Iratxe, eguardion. Festak hasi berri, pentsatzen dut datozen egunak ere eromena izango direla, zoramena. Bai. 11.000 hitzordu pentsatzen dugu. Edonola ere aurreko lana garrantzitsua izaten da, ezta? Datozen egunei begira. Bai, batez ere gure lana izaten da aurretik prestakizun guztiak prest izatea, eta bueno, beti desio bera dugu gutxitan osten digute, baina bada egun hauek lasaitasunez pasatzea, eta bueno, gozatzea eta disfrutatzea, eta ez egotera hitzordurik aldez aurretik pentsatuta genituenak baino. Bide horretan pentsatzen dut plataforman burua uste edo hitzorduak izango zenituztela azken asteetan, urte osoko lana izaten da, zalantzari gabe, bakoitzak bere esparruan, erakunde publikoek eurena egin ohi dute, normalki behintzat, Iruñeko udal gobernuak garai ezberdinetan egia da urratsi gehiago eman dituela, tira, gauzak honela. San Fermin hauetara, zein baldintzatan iristen gara emakumeen parte hartzea bermatzerako orduan? Zenolako termometroan ze puntutan gaude? Ba, alde batetik ni ezberdingo nituzke bi atal edo bi alde, batetik guk uste dugu mugimendu feminista gero eta indartsuago dagoela emakumeak eta gizartea oro har gero eta kontzientzia handiagoa daukala eratzoen kontuan, eta bestetik instituzioei dagokionez, ba egia izan da, heltzen gara San Fermin hauetara zalantza askoekin eta pixka beldurrarekin ere esan behar da, ez? Orain daukagu zinegotzi berriarekin, ez dakigu oso ongi nondik ateako den, baina egia da gure lana egin dugula, gure lana talde lana da, ez da bakarrik plataformatua, Iruñerriko mugimendu feminista guztia parte hartzen du mugu batean edo bestean, bakoitzak bere esparruan eta bere lanak egiten, peinek baita ere, eta eragile sozial eta jaietan parte hartzen duten guztiok parte hartzen dute ere kanpaina honetan. Talde lanazari garenean, Iratxe, entzulek ideia egin dezaten pentsatzen dut, batetik protokolo ezberdinak zehaztea, definitzea, horretarako baliabideak jartzea, ez dakit laguntza behar duenak ere eskura izan dezan ere mesua ahalik eta presenten izatea. Bai, lan txiki ezberdinak izaten dira, ezta? Urte askotako lana da, eta orduan egia da gure protokoloa garai batean gure Iruñarekin batera konpartitzen genuena da, eta guztiek badakite hor dagoela eta eskatzen digute, baina ere ematen diogu eta eskatu ez. Eta gero bestetik badago akordio bat udalarekin, erantzunaren inguruan, ez? Eta egia da, printzipioz datuak konpartitzen ditugula, guk mantentzen dugu gure salaketa sozialaren telefonoa ere, eta gure protokoloa oso ezaguna da, eta egia da, gero ere hori nolabait protokolo orokorra dela, baina gero egokitzen dela gune bakoitzera, ez? Bai, peinetan, peine batzuk ere badute haien protokolo propioa, nahiz eta bestea amankomunekoa izan. Esan genezake, Iruña eredua badela urte guztiotako lanketaren ondotik, ez da ez lan xamurra izan, halako jendetza pilatzen den tokian. Eredua da eta guk uste dugu ere erreferentziala dela, ez? Eta hori bai eskatu dugula, beti eskatzen dugu, baina orain daukagun panorama politikoarekin ozenago kasi eskatzen dugula, erreferentzialtasun hori ez galtzea. Espero dezagun beraz, azken urtetako lan guzti hau ez dezan zapuztu, eskuineko berdintasun arduraun berriak hori ikusiko dugu. Hala eta guztiz ere, pentsa dezagun San Ferminetara datorren edozein bisitari emakume bakarrik geratu garelako, beldur puntu bat ari zaigulako pizten, zerbait gertatu zaigulako, edo besterik gabe jakin nahi dugulako
laguntza beharra baldin badugu, zer egin, nola jakatu, norengana jo genezake? Bueno, udalarekin konpartitzen dugun protokolo horretan, badago Gaztelu plazan kaseta informatibo bat, hor badituzte baliabide guztiak, eta edo zer gertatzekotan gure telefonora aldu deitu, eta bestetik ere gure espazioetan gertatzen baldin bada, taberna askotan daude gure kartelak, barra arduradunak ere horretaz arduratzen dira, eta edo zeini nik uste dute heldu garela momentu batera non gehienok oso implikatutak gaudela kontontan laguntza eskatzea. Oro har laguntza eskatzea, ezta? Beldurrik ez izatea laguntza eskatzeko, eta ez da hila izan isilik geratzea, eta aurre hartzea, ezta? Bai, eta edozein kasutan ez da eser intentsitate altuko eraso bat izan behar, intentsitate basuko erasoak ere kontutan hartzen ditugu eta ez aurre egiten diegu hoiei, eta gero bestetik esatea egia dela jende asko biltzen garela San Ferminetan, baina oso jai seguruak direla alde horretatik eta emakumeok baditugula aukera asko, eta guk animatzen ditugu emakume guztiak jaietaz disfrutatzea eta kaleak hartzera ezin gaituztelako bota. Beraz, esan genezake, San Ferminak emakumeak ahaldundu dituen festak ere badira, ez dugu atzean geratu behar, eta beldurrez ez bizitzeko ere, aurre hartzea baina gauza boiagorik ez dago, eta laguntza behar izan eskero, gertuen dagonari laguntza eskatzea errezena, eta ondotik baliabide sorta badagoela, ezta? Bai, hori da. Bakarrik ez geratzea, eta... Bai, eta bakarrik ez daudela alde batetik eta bestetik ere beldurroiek usatu behar ditugula eta jaiak ere gureak direla, ez? Beti esaten dugun bezala, bai jaiak, bai gaua eta espazio hau guztion espazioa dela baita emakumeona ere. Irungo San Martzialetan irakurri ahal izan dugun bezalaxe, emakumeak maite ditugulako alardean, jaietan eta maite ditugulako emakumeak eta neskak noski baietz baita San Ferminetan ere. Balaxe, Iratxe Alvarez, ez dakit azken mezuren bate igorri nahiko zenuken? Ez, esan dakoa, animatzea emakume guztiak parte hartzera jaietan, disfrutatzea, kaleak hartzea eta gure espazioa, gurea delako, okupatzera ere. Ba, horixe, mezua zuzena baduzue, parte hartzeko aukera guztia ditugula, emakumeok ez dugula atzean geratzeko inolako arrazoirik, eta izue, laguntza behar izan ezkero, gauza txiki edota bestelakoak izan da, hortxe, laguntza, baliabide, eta jende asko eta asko, protokolo, lantalde, eta txanda ordu asko izango direlako datozen San Ferminetan. Lan desente izango duzuek kaso horretan, Iratxe? Espero dugu lan gutxi izatea. Ba, alaxe, azken San Ferminetan ere, bide beretik egin dutelako, egia da, laguntza beharrean izan diren emakumeak izan direla, eta urte batzutako oroitzapen gogorrak ere baditugula, baina zorionez, aurrera goazen gizartea garela eta San Ferminak horren eredu badirela, Iratxe. Eskerrik asko. Zuei. Gora Euskadi askatu da! Izan da, baina aurtengoa, eta antzematen da, UPN udal gobernuan dela, eta horren arabera, gonbidatu bereziak ere izan dituzten, Espainiar gizarteko edo bizitza sozialeko aurpegi ezagunak. Edo nola ere, bi alde ikusi ditugu gaurkoan, batetik balkoian, Osasunako lehendakaria bera, eta nola ez, Jagoba Arrasate alboan zuela, badakizue, Nafar gizarteak izugarrizko erreferentzialtasuna eta lana aitortu diola Bizkaitar iruindar honi. Gauzak honela, balkoian gertatutakoa, barruan gertatutakoa, datozen San Ferminak hauteskunde kanpainare hasi berritan, gaur gonbidatu berezi gurean, Joseba Asiron. Entzun dezakezue, kaleko abarrotxa, hau hasi besterik ez egin,
festak lehertu berri duelako, Iruñean San Ferminetan, San Fermin bereziak izan ziren iazkoak eta aurtengoak esan genezake bete-betean datozela eta zentzu zabalenean, kanpaina hasiera, aizue osasuna ere hortxe kinkalarrian, tira, gonbidatu ezin hobeak gaur guzti honi buruz aritzeko tarte batez lapurtuko izugu, Joseba, gaur badakigu txupinazoaren ondoren hitzordu asko izaten dira, katean bata bestaren atzean, tira, zen moduz joan da txupinazoa, ze bizipen izan da aurtengoa? Bueno, San Ferminak beti guztiak izaten dira ezberdinak, ez? Baina badira errepikatzen diren gauzak. Barruan esan diate, naiz ni lehenago horretan erreparatu, ni naizela orain bozelamaileen artean beteranoena. Ez dakit horrek poza hundi ematen didan, baina, bueno, ez dakit, ja baduzu trajektoria bat, ez, eta beti hor barruan egia da udaletxea momentu honetan eromena da beti izaten da, baina behin honetan gehiago. Eta, bueno, urduritasun horrekin, ez, txupinazoa ja botatzear dagoela eta jai guztiak dituzula. Oraindik aurretik, pues, hori momentu oso gozoa da. Momentu gozoak, baina deigarriak ere bai. Goazen detaile batzutara, txaskarrillo gisara, iritsi zait, gaur esate baterako Norma Dubal, edota Padilla toreroa bera ere, Espainiar gizartean aski ezagunak, gaur Iruñeko udaletxean izan direla. Akaso, UPNek badu joera bat bere agintaldia reafirmatzeko, udaletxea berea dela, kasi apirileko feriako kaseta propioa duela, San Ferminetan, txupinazan badirudi estu heldu nahi diotela horri, zein da kontua? Bueno, hombre, nik uste San Ferminetan mundu guztia ongi etorria dela, barne Padilla jauna edo Norma Dubal Andrea, baina egia da momentu horretan eta udaletxe barruan nik igual nahiagoko nituzke beste pertsona batzuk, ez? Adibidez, sartu ez diren kolektiboen ordezkariak, langileen ordezkariak, ez, mugikortasun arazoak dituztenak, ez, hoi adibidez pasaden legealdian guk horretan azento handia jarri genuen, eta orain iruditzen zait hori ez dela inbeste zaintzen. Balkoia, barrukaldea, kontraste bat egon da, zalantzari gabe, osasuna aipatu dezagun gaurko protagonista nagusia, Zabaltza lehendakaria gainera esan du, gora San Fermin, baina ez dugula amorerik emango, argi bil daitezela, hortxe da biltza, elegiteak hau eta beste, edo nola ere, osasunak lortu duena ikusgarria izan da. Bai, ikusgarria izan da, eta bueno, orain badirudi, hori esaten den bezala, bulegoetan kendu nahi diotela, zelaietan lortu zuena. Nik ere ikusi ditut, beraiekin hitz egin dut, guzti etorri diren guztiekin, jokalari eta direktiboekin, eta guztien gandik inpresio bera jaso dut, oraindik burrukatzeko gogoz daudela, eta saiatuko direla azken momentura arte. Eta esan diedana da, azken momentura arte Iruñeko jende guztiaren eta Nafarroako jende guztiaren babesa eta indarra sentitu behar dutela. Izan ere, izaera xumea esan genezake, balioak kendu gabe, duen klub batek, goi mailan halako lorpenak izatea, askorentzat, akaso, gogoko ez da izan, korporazio handiek babestutako talde handien aurrean halako ausardiaz jokatzea, eta gizarte oso bat gainera batzeko gaitasunarekin. Bai, Nafarrak batzeko gauza diren aspektuak oso gutxi izaten dira eta zentzu horretatik zaindu behar ditugu, ez? Eta horietako bat dudari gabe da osasuna. Osasuna hemendik kanpo talde txikia da, beste batzuekin konparatuta. San Ferminek beraz egunotako aktualitatean bere arrasta utziko dute, hauteskunde kanpainak ere bai. Udagaraiaren hasiera ere bada, bete-betean, harrapatuko gaituena, ahaztu gabe, mundu mailako aktualitateak zenolako arrabotsak dakartzan azken garaian. Edo nola ere, gaur, Iruñetik, bertan bildutako eskaini dizuegu, ez ahaztu baina, kolpez kolpe, egunero izango duzuela, Antenatik eta albistegi zerbitzuarekin, nahi eran, 24 orduz gure sare sozialetan, eta zer esan, bertaratzen zareten hoi, ongi etorriak izango zaretela, herri San Ferminek ere bete-betean ekin diotela, aurrean duten parranda maratonian honi, eta tira, Euskal Herria bizirik dagoela. Solo para olvidar.